ingelese plataforma Erasmus Plus eta Europako Elkartasun Kidegoko programetan parte hartzen dutenentzat diseinatutako doako online hizkuntza laguntzako programa da. Horren bidez, beren bizilekoa ez den beste herrialde batera joan aurretik eta ondoren, lan egingo duten hizkuntzaren nahitaezko ebaluazioa egiten da. Gainera, parte hartzaileek aukerako doako online ikastaroak egin ditzazkete helmugarako herrialdeko egonaldian. Uztailaren batean, bertsio berri bat jarri da martxan. Bertsio horren aukerak areagotzen ditu eta islandera, norvegiera, macedoniera, serbiera eta turkierazko edukiak gehitzen ditu. EAJ-PNV-ko Rosa Peralek eta biok, Senatuetatik eta Europako Legebiltzarretik, elkarrekin plataformaren aberastasun hori goraipatu dugu, baina hizkuntza gutxituekin ez ahaztea edo baztertu izana deitoratu dugu horiek ofizialak baitira batasuneko estatu kideetako lurralde zabaletan. Kasu hauetan, normalean Europako batzordea estatu kideek erabakitzen dutenarekin bat dator. Espainiako gobernuak aurka egiten ez badu, ez du zertan arazorik egon behar. Guk, behin baino gehiagotan planteatu diogu batzordeari Europaz bezalako beste plataforma batzuetan gertatzen den arazori. Europa mailako kurrikulun armonizatuak egiteko edo batasuneko lehiaketa jakin batzuetara hizkuntza horietako lanak aurkezteko ezintasunarekin. Erantzuna beti berbera da. Europako arduradunarekin beti begiratzen diote Madrili eta han agindutakoa egiten dute. Horregatik, bereziki egokia da ekimen hau aldi berean planteatzea, bai Madrilen nola Bruselan. Euskera, galego edo katalanarekin tresna hau aberasteko eskare bat aurkeztu dugu.